Egunerako bizitzako pisua baina da besterik gabeko nekazlak esaten duten bezala egunerako bizitza bertan. Besterik gabeko egunerako bizitza, baina zer berezi gertatzen ez denean ere horrek duen erronka. Esatzen hori importantea izan dira niretzako idazterakoan, ez? Zaila iruditzen zain bizitzak, uste dut hori hor dagoela. Zaila dela, este mundu gara zorik ere ez dagoenean, ez da. Ez dakigula asko, ez oso gutxi dakigula, bai geure buruaz, bai bestez, eta hor hitzak, ez? Hor hitzak daude, hitzak erabiltzen ditugu, edo hitzetara jotzen dugu, ulertu nahian, ezagutzeko, eta idaztean ere, ez da lotura idazterakoan ere horrekin aritzeko, nik uste dut hori izan dudala nik eskuartean, eta uste dut hori dutela novela honetan pertsonaiek ere horrekin dabiltzala, eta nik horrekin egin dudala novela, eta nik ere noski novela bat egiterakoan ditzen dituzu zer beste ez dira. Eta gertatzen dela pertsonaiek gertatzen zaien bezala, hitzek laguntzen dizutela eta korapilatu ere bai, batzuetan gauzak mozorrotu ere bai, eta horrako trampatan eritzen garela. Eta beraz hitzek puntu batetara nire dutela, eta novelak idazterakoan ere puntu batetara nire dute hitzek, eta badezu gero josterakoan beste zerbait egiten duzula, ez da.